Bi helburu nagusirekin egiten dugu ikastaroa. Alde batetik irakasleei nolabait ere erramintak emateko, beraien ongizatea garatzeko, beraien estresa murriztu ahal izateko. Eta bestetik, eurak tresna hauek edo baliabide hauek beraien ikasleekin partekatu ahal izateko eta modu honetan, geletan beste modu batera harremanak sortzeko, konturatzeko zeintzuk diran ikasleek une bakoitzean dituzten emozioak, horiekin nola kudeatu eta baita ere konzentratzeko. Ze ikusten ari gara azken bolada honetan ikasleek zailtasun handiak dituztela atentzioa gauza batetan mantendu eta gai horretan sakontzeko. Orduan, bi helburu horiek dira eta prozesu moduko bat egiten dugu, 2 hilabeteko ikastaroa da, 3 saio egiten ditugu, egun osoko saioak, nahiko sakonak dira, praktika asko egiten dugu, teoriatik ere ikusten ditugu gaiak, eta gehien bat norberaren esperientziare partekatuz ikasteko modu berezi bat sortzen da, giro oso berezi bat. Eta prozesu moduko bat da, saio batetik bestera planteatzen ditugu etxeko lan moduko batzuk entrenatu ahal izateko. Mindfulness irakasteko garrantzitsuena da norberak praktikatzea.